Korrikak euskal kale eta errepideak zeharkatuko ditu aurten berriro ere euskararen erabilera aldarrikatzeko. Pandemiaren ondorio ziaz ospatu beharrekoa bertan bera utzi ondoren, ostegunetik aurrera itzuliko da euskararen aldeko lasterketa. Korrikaren 22. edizioak Amurrio izango du protagonista nagusietako bat, izan ere Aiarako Aranak hartuko du aurtengo edizioaren irteera. 11 eguneko ibilbidearen ondoren, lasterketa Donostian amaituko da, apirilaren 10 igandean. Guztira Euskal Herriko 205 herri zeharkatuko dira, eta korrika munduko 50 hirietan ere ospatuko da era berean. Kaixo guztioi, eguardion eta ongetorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Martxoak 28 ditu gaur, astelena da, eta esan bezala 3 egun besterik ez da falta korrikaren 22. edizioa hasteko, eta korrika badator, eta azken urteotan bezala, jakin ezazue, 11 telebistarekin jarraitzeko aukera ere izango duzuela. Eskaintza zabala prestatu dugu egun horietarako, zuzeneko seinaleaz gain, hasierako eta bukaerako ekitaldien saio bereziak ikusgai izango dituzue, baita ere korrikako albistegiak orduro, azken orduak eta egunak utzitakoaren errepasoa gauetan. Korrika badator eta azken urteetan bezala gurekin jarritzeko aukera izango duzu. Zauden tokian zaudela 24 orduz etengabe. Martxoaren 31an Amurrion izango gara saio berezian. Baita bukaeran ere, apirilaren 10ean Donostian. Zuzeneko seinaleaz gain, orduz ordu korrika albistegiak eskainiko dizkizue 11ak. Bidali bereziekin konexioak, korrikaren azken orduak eta aipatu beharreko guztiak. Iluntzean, korrika kilometroz kilometro saio berezia egunak utzitako onenarekin. Eta nola ez, korrika kantuz kantu atal berezia. Korrikako kantuen errepasoa protagonistekin batera. Eta ez ahaztu, korrika22.amaika.eus webgune berezian duzuela guztia. 24 orduko zuzenekoa eta kilometroak banan ikusi, deskargatu eta nahi duzuenari bidaltzeko. Aurten ere, korrika 11. Amaika. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Aipatu bezala, korrikako garaian garaiko kantoak ere berreskuratu ditugu. Egunean kanta bat argitaratzen ari gara 11ako webgunean, amaika.eus atarian dituzue ikusgai, izan ere aurreko edizioetako kantagile eta musikariekin bildu da Koldo Otamendi aurkezle eta lankidea, eta beraiekin izan da. Bejon deigula. Berriro egin korrika zurekin. Korrika, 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 korrika. Euskal Herria korrika birulau gozei. Gure ritmoran. Korrika, korrika, gure ritmoran. Korrika, bi korrika. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Eta eguneko lerreburuei erreparatuta, Iruko eta Tradiznako garraiolariek grebaren 3. asteari ekin diote gaurkoan. Espainiako gobernuaren eta garraio enpresa nagusien arteko akordioa ez da nahikoa Euskal Herriko garraiolarien sindikatuaren eta Nafarroako garraiolarien elkartearen arabera. Besteak beste, kostuen azpitik lan egitea debekatzeko eskatzen dute. Jon Altuna, Hiru sindikatuko bozeramalea. Gasolen gora bera, bai. Kasu honetan arazo handi bat izan da, ez? Garestitu delako neurri gabeki. Baina guk hori baino haratago eskatzen duguna da baldintza duin batzuk
garraioan lan egiteko, eta garraioa autonomoa desagertu ez dadin, eta hori, administrazioa ziurtatu behar du, hori, inork ez duela lan egingo kosten azpitik. Bien bitartean, Pedro Sánchez Espainiako gobernuburuak biharko ministroen kontseiluan onartuko diren neurrietako batzuk aurreratu ditu. Horietako bat erregaien prezioak gutxienez 20 zentimoko obaria izango duela litro bakoitzeko. Ministroen kontseiluak neurri sorta bat onartuko du, hainbat arlotan, energiaren krisiari aurre egiteko besteak beste, joan den ostiralean kontseilu Europarrean lortutako akordioaren ondoren. Bertan, Espainia eta Portugalentzako salbuespen iberikoa aitortu zen. Bi herrialdeei Europar Batasunetik aparteko neurriak hartzeko aukera emango die, energiaren prezioak jaisteko. Moncloak, esan bezala, bihar onartuko duen errege lege dekretuak litroko 20 zentimoko obaria jasoko du. Gobernuak 15 zentimo jarriko ditu eta petrolio enpresek 5. Eta beste lerroburu batzuetara erreparatuta, Usansoloko herritarrek Galdakotik bereizteko udalerria izateko erabakia hartu zuten atzokoan, egin zen bozketan. Boto emaileen 81,5%ek baietza erantzun dio galderari, desanexioari. Bain zuzen, Inigo Hernando, Galdakaoko alkatearekin egingo dugu bat, atzoko bozketa egunaren balorazioa egiteko, eguerdion. Kaixo, Inigo? Entzuten gaituzu? Saiatuko gara berriro ere berarekin konektatzen eta aurrera jarraituko dugu. Izan ere dagoeneko, hasi da ofizialki ere Frantziako presidentetzarako hauteskundetarako kanpaina. Eguzki Urteaga, Euskal Herriko Unibertsitateko soziologia irakaslea da eta pantailaren beste aldean dugu hauteskunde kanpaina honek eta hauteskundeak beraiek ekarriko dutena aztertzeko. Eguerdion, Eguzki? Kaixo, Eguzki? Bai, badirudi ere arazoak ditugula konexio horrekin, beraz aurrerago saiatuko gara berarekin hitz egiten. Eta Ukrainara begira jarriko gara, izan ere, estatus global neutrala hartzeko prest agertu da Volodymyr Zelenski, Ukrainako presidentea, Errusiaren hedabide independiente batzuei emandako elkarrizketa batzuen arabera. Izan ere, Zelenskik dio, Ukraina prest dagoela estatus neutrala eta ez nuklearra hartzeko, beti ere, hori onartzeak Errusiarekin bake akordio bat erdiesteko bermeak ekarriko balitu. Nabarmendu du, gaur-gaurkoz, formarik ez duen bake akordio hori beste herrialde batzuek ikuskatu beharko luketela, eta Ukrainako herritar guztiek ere horren inguruan erabakitzeko aukera izan beharko luketela. Horri lotuta, ezan du referendum bat egiteko prest egongo litzatekeela. Eta gurera itzuliko gara, izan ere hemen guk, Oiartzungo ekoizleek udaberriko azoka antolatu dute asteburu honetan. Bertan, herriko ekoizleak zaretzen hasi zirenetik antolatu duten 3. azoka izan da aurtengoa, eta ekoizleekin batera herriko artizauek ere izan hartu dute parte oraingo honetan. Bertako produktuak eskaini saldu eta ekoizleak balioan jartzeko aukera izan da.
Eguraldi apartak lagunduta giro ederra sortu da hemen Oiartzunen, jendetza bildu da Hemenguk azokan udaberriko azokan, eta bertan 21 postu jarri dituzte bertako ekoizle zein artisauek. Eskaintza denetarikoa izan da eta horien artean ikusi ahal izan ditugu bertako txakolina, eztia, barazkiak, arrautza ekologikoak, konbutxa edota pasta freskoa esaterako. Udalak badaka estrategia bat, pixka bat elikadura burujabetza eta lehendabiziko sektorian inguruan, eta pixkat estrategia horren baitan ikusten genuen bazola behar bat herriko ekoizliak bai behaien artean saretzeko, elkar ezautzeko, hutsune bat bazeolako, eta beste alde batetikan ekoizle horiek baita ere herritarrakin harremana eta komunikazioa edukitzeko, ez? Orduan hasi ginen bilera batzuk iten ekoizleekin eta tartean baita ere herritar edo kontsumitzaile batzuk egondu zingukin lanian, pixkat hori nola egin genezakeen pentsatzeko. Eta hortik sortu zen Hemenguken ideia. Pixkat sare hori osatzia, Hemenguk izenare bai hortik heldu da, Hemenguk, alegia Oiartzunguk, guriak, propioak, Hemengo ekoizlik, Hemengo produktuk, bertakua, ez? Eta pixkat hori sustatze aldea hasi ginen ideiak botatzen. Eta lehendabiziko ideia edo atezena zen kontsumitzaile eta ekoizlean arteko harreman hori sustatzeko azoka bat bertzela. Ikusteko zer dagoen hemendikan, ze azkenian gauza pila badozte hemendikan, artisau pila badaude eta ez dira ezagutzen. Orduan bai ematen du aukera hori ezagutzeko eta bertakua kontsumitzeko. Eta egia da, lehendabiziko azoka proba bezala intzela, eta balorazio positiboa intzen, eta erabaki genuna zen urtaro aldaketakin azoka bat itxia, hoxe ez, harreman horiek behintzat urtean zehar momentu batzutan mantentzeko. Hau hirugarrena da, eta printzipioz oso ona, gure dudak genitu, minon egia esan jendea oso ondo aidarantzuten, asko saltzen, eta jende asko aida hurbiltzen egia esan. Ekoizle hauek herritarrakin badute beste harreman zuzen bat, edo herriko dendetan, edo beste gune batzuk ere badaude hortako, baina azoka hau da egia esan, ekoizle guztiak elkar ikusten diala, herritarrak de ekoizle bakotxak denak elkarren segidan ikusi ditzaketela, galderakin, zer modu zaudete, eta pixka sare hori mantendu nahi dugu, ez? Ekoizleentzat batez ere lehenengo bata bestea ezagutzeko eta talde bat eta apoio bat emateko, eta ere herriarekin kontaktu bat edukitzeko egun konkretutan produktua ezagutza eramateko, ezagutzeko, esplikatzeko ere produktua, azkenean beste interakzioa dakazu zure inguramenarekin eta herriko kontsumitzaileekin, eta horrek beti asko laguntzen du azkenean ekoizleari. Eta hau, esan bezala, zerbait berrila do izan du da, azoka hontan denak Oiartzunarra dilako, denak Hemenguk dilako, eta herritarrak hori eskertu indute, ez? Eta ikustia, ze pertsona don proiektu horren atzian, eta nik uste hori eskertu indula herritarrak, eta horregatik etortzen dela horren beste jende azokara, ikustea, erostea. Asko gustatzen zait. Herrian bizia ikusten da eta horako gauzak herria bizitzen dute, herria bizi, bai, biziarazi. Eta gero bertako produktuak badakigu nondi datozen, non egiten dien, eta horrek segurtasun bat ematen digu jaten dugunari buruz. Helburu orokorrak jarri genitun, esan bezala, harreman horiek sustatzia eta harreman horietatik sortu daitezken edozein ideia ateatzia, ez? Hemenguk bea izena sortu genunean logo batekin sortu genuen, eta logo hori sortzeko momentuan buruan genuen, marka bat edo izatia, identifikagarria, edo dendara juten zeanin edo jakiteko, hoi dela Oiartzungo Hemengo produkto bat, edo gida bat non jasoko dian Hemengo produktore guztian datuak, non eskuratu ditzakegun produktuak, informazio guztia, orduan, hau hasi besteik ez da hain, ez? Gero, ideiak asko daude, oso lanildo desberdinetakoak, eta pixkanaka hasi ga, ez? Esan bezala, harremanan hasieran gaudelako, eta guenik elkarre zautzen nahi galako, ez? Baina nik uste hori dela garrantzitsuna, ez? Jendia goguak indola, eta horrek irekitzen digu bide bat aurrea behira.
Eta kulturari helduta larunbat honetan ospatuko da zeinen ederra izango den jaialdia Barakaldoko beken eta gogoratu 11ko jarraitzaileen artean 6 sarrera bikoitz zozketatzen ari garela Instagrameko kontuaren bitartez. Sorte ona izan. Eta Gasteizen, Zas Kultur Elkarteak Arbosa Telebista 2 erakusleioa inauguratu berri du. Informazio guztia jarraian. Zas Kultur Espazioak topagunea eta ekimen anitzetarako azitegia proposatzen du. Horretarako, ekoizpenean, giza eta kultur esku hartzeetan, ikerketan baita arte hezkuntzan ere kokatzen ditu bere helburuak. En el espacio de la galería ahora mismo tenemos una exposición de Miriam Isasi, que bueno, nos ha traído una parte de todo el conjunto de obra. Oraingoan Arbosa Telebista 2 proposamen artistikoa inauguratu du. Gasteizko San Antonen parantzan aurki dezakegun erakusleio berri bat hain zuzen ere. Proiektu horrek Julio Arbosa Gasteizko artistaren lanari jarraipena ematen dio. 80ko eta 90ko hamarkadetan sortzaile polifazetikoak egunero idazten zituen mezuak bere tailerreko erakusleioko telebistetan. Horietako batzuk proiektuaren lehenengo edizioak Arbosa Telebistak biltzen zituen. Arbosa 2 erakusleio proiektu honen helburua batez ere da lehenengo parteari jarraia ematea. Hau da, lehenengo partean Arbosaren lelo eta paper originalak hartu genituen eta eguneratu genituen esaldi horiek. Oraingoan eman nahi genion bueltatxo bat eta jendeari eskatu diogu hainbat lelo edo esaldi prestatzea eta Arbosak zuen ideia hori egunaratzea. Denetarikoak. Igual, faltan botatzen dugu aktualitateari buruzko gauzak batez ere eta kontuan izanik gaurko egoera orokorrean nola dagoen. Baina, bueno, gauza simpatikoak eta desberdina daude. Bai, denetarikoa. Nahi duena, gure helbide postalera bidali dezake, laboratoriozaz, horrela idatzita, @gmail.com eta ara bidali. Asuntoan ipini Arbosarako esaldia edo halako zerbait, eta ara bidali dezake bere esaldia edo leloa edo nahi duena, edo pentsamendua, edo ez da izan behar poesia bat, edo nahi duena. Inauguratu duten erakusleioan, espazioan joan den hilean antolatu zituzten errotulazio eta pentsamendu tailerretan sortu ziren mezuak ikusiko ditugu. Gainera, Zas Kulturek aukera ematen du edozein herritarrek proiektuan parte hartzeko bere zaldia aukeratuz. Eta bueltan da, 11 telebistan ere bikografiak saioa. Paula Estebez ilustratzailea eta Olatz Beobide aktore eta zuzendaria elkarrizketatu ditu oraingoan Ekinea Torrasagasti kazetariak. Egiako teila fabrikan 11.eu satarian duzue guztira ikusteko, baina hementxe aurrerapen bat. Zorionez, bueltan da bikografiak, bagerak sustatuta, 11 telebistaren laguntzaz, ez dugu gaztuko, eta itzulera hau gainera teila fabrikan. Hemen gaude teila fabrika espazioan, Donostiako Egia auzo ezagunean. Eta niri bereziki gustatu zitzaidan bat izan zen Lamu. Ezakit ezagutzen zuten, hau animea zan baita ere japoniarra,
eta zan protagonista emakumezkoa zan, eta estralurtarra eta boteretsua, eta horrek asko atentzioa deitu zian. Beti ere komik egintzan eta marrazki egintzan beti gizonezko protagonistak eta hori jaso izan ditugu. Eta orduan, guretzat referentea izan zen, baita ere horrelako pertsonaiak ikustea. Nire gustatzen zaizkit, pertsonekin eta lotuta dauden gaiak, gai sozialak eta gure egunerokoan eta pertsona anitzak ezberdinak bizi diren herri bat. Eguneroko horretan ditugun zailtasunak eta gure miserik eta gure parrak eta gure umoreak atera daitezken serieak. Hori gustatzen zaizkit. Eta idatzita badaude, eta hor bidean badago jendea eta prestatuta eta gogotsu. Baina falta zaigu pixkatxo bat, hori ekoizleak, mentorri bertzez dugu ekoizleak esatea. Venga, aurrea. Hori da falta zaiguna guri. Estelari gera, baina ere gera pixkatxo bat pika, eta horren bat, kostaitea jauzia matea. Guk geuk ezin dugu momentu enten hori egin. Eta Arabako bertsolari txapelketa hasteko egun gutxi falta da, izan ere apirilaren batean hasiko da, Amurrion bertan, eta apirilaren 11an amaituko da Gasteizen. 11ako lantaldea Ekaitz Elorriagarekin izan da. Pandemiak eragindako egoera eta haren bilakaera dela eta Arabako Bertsozale Elkarteak 2022ko Arabako bertsolari txapelketa udaberrira atzeratuko zuela iragarri zuen abenduan. Izan ere, txapelketaren helburuetako batzuk betetzea zaila ikusi zuten elkartetik. Baina dagoeneko egun batzuk besterik ez dira falta eta apirilaren batean abiatuko da txapelketa Amurrion. Finala berriz Gasteizen izango da. Urte amaiera bitartean ohiko prestaketekin ibili dira, baina pandemiaren egoera ikusita eta ohiko formatuari heltzeko asmoa zutenez azkenean atzeratzea erabaki zuten. Kontua da hori, abendurako da dena prest genuela, eta ja azkenengo urratsa ematera gindua zela, hartu ginen pasaren aurreko gabonen esperientziagatik, oso zitekena zela txapelketan nahi genuen formatuan egin ezin izatea. Aurreikusten genuen etzela posible izango nahi genuen bezala, eta erabaki genuen nahiago izan genuela atzeratzea, eta altzen modu duinenean edo formatu ohikoenean egitea bertsosaio txapelketa bat, eta ez edozein modutan. Arabako lurralde osotik pasatzeko asmoa dute Trebiñu barne. Aurtengo egutegiak bertsolari txapelketa korrikaren hasieraren hitzorduarekin batera izatea eragin du, eta horregatik lehiaketa Amurrion hastea erabaki dute. Geografia guztia gurutzatuko dugu Trebiñu barne ere, eta oro har leku guztietan polita irutzi zitzagun ere hori Amurrion hastea, justu korrikarekin bat egiten genuen egutegian ohartu ginen esan du Amurrioko izan behar da lehenengo saioa. Eta justu korrikasi da horrengo egunera hasiko dugu Arabako gure bertso abentura ere Amurrion bertan. Kulturak sekulako ostikoa jaso du pandemiaren eraginez, eta bertsolaritzan ere bereziki nabaria izan da. Musukoaren derrigorrezko erabilera izan da bertsolariek gehien igarri duten aldaketa saioetan. Izan ere, arraro egin zaie publikoaren erantzuna ezin ikustea. Denok bezala 2020 jaso genuela lehenengo kolpe hori, eta bertsoak bagian askotan aretoko saioak izan da, eta normala publikoa eserita eta egoteko formatuan, bote prontoan bazirudien ondo egokituko zen kultur jardura bat zela. Gerora ordea hortu gara musukoa kriston muga dela, batez ere bertsogintza denean bertsolari eta publikoaren arteko komunikazio lan bat. Eta ez duzunean publikoaren erantzun hori bertsolariek esaten zuten oso arrara zuela. Musuko batik kantatzen, musukoz betetako plaza batik kantatzea. Hortik aurrera, egoera balmentzen zuen enean, aldugun guztia egiten saiatu gara, eta horren erakusleioa bera, txapelketa bera ere, da hori ikusi halko da ere gaitegiak zeterako ematen duen, baina egoera da, dera da, eta imaginatu dut jende asko izango duela asko esateko ere. Edozein kultur egitasmok bezala, bertsolaritzak ere pandemia sufritu du. Hala ere, Arabako Bertsozale Elkarteko Ekaitz Elorriagak bertsolariak indarberrituta gogotsu eta oso motibatuta daudela adierazi du. Bertsolariak imaginatu du bakoitzak bere prozesua eramango zuela. Ikusi dudanagatik eta heldu zaizkidan
iritzi ezberdinengatik ikusi dut bertsolaria bentsat jotafugo da, oso motibata doz. Prestatzeko saio bereziak antolatzen ari dira, euren artean ere ez da ohiko bertso eskolako entrenamentu soia. Girotze moduko baten ematen ari da arlo askotan, publikoa ere berotzeko, publikoaren ere jaso dugu asmo hori ere, berriro txapelketa berriro normaltasun bat. Agian ez dugu lengua berreskuratuko, baina lenguaren oso antzeko izan daiteken zerbait. Berriro bizitzea, ez dakit, uste dute denok gaudela prest eta gogotsu txapelketari ekiteko. Elkartearen talde eragileaz eta bertso eskolez gain, inguruko bolondresen lana ere nabarmendu du elkarteko buruak. Uste dute Euskal Herriko beste herrialde guztietan bezala, erronka nagusitenetako izaten dela hezkuntza araututik, zeren transmisioko lan horretan jartzen ditugu esfortzu gehienak esango nuk, edo bentsat elkarte bezala. Gero egia da saioak modu autonomoan antolatzen direla eta saio gehienen kudeaketa ez dago elkarten esku. Modu autonomoan funtzionatzen dute eta aurrera doaz. Elkartaren lana bada, egon daitezela bermatu, horren saiakerak egin, eta batez ere hezkuntza arautuan gaztetxoenetatik hastea erakusten bertsolaritza zer den, eta hortik zubi lanak edo egitea, gero gungia kudeatu ditzazkegun edo bertso eskoletara, urrats hori eman dezaten. Eta zentzu hortan bertso eskolak gora doaz, hezkuntza arautuan inoiz baino aur gehiagotara heltzen gara, orduan zentzu horretan helburuak ondo betetzen direla iruditzen zaigu. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan gurekin izango dugu Leire Morketzo, Alboan Fundazioko kooperazio arduraduna da bera eta emakumeak martxan egitasmoaz arituko da, baita ere Kongoko Republika Demokratikoko emakumeek bizi duten egoeraz. Tarte bat eta bueltan gara orain arte.
Eta egunero legez, elkarrizketari atea irekiko diogu. Eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Leire Morketzo, Alboan Fundazioko kooperazio arduraduna da bera, eguerdion eta ongi etorri. Eguerdion, Leire, eskerrik asko. Alboan Fundaziotik, bertatik, Kongo Republika Demokratikora bidaiatu berri duzue, eta emakumeak martxan ekimenaren barruan, zuzen ere, bi gerra pairatu dituen herrialdea, 2003an ofizialki ez, amaitutzat eman zen arren, ezin esan gatazka amaitu dagoenik, urtero 1.000 emakume bortxatzen dituztela jaso duzue, zuen datuen arabera, argi dago baita ere, hori ez dela kasu isolatu bat, ez da? Ez da, tamalez ez da, eta hori bertako emakumekin berbetan hori izaten ziguten, hasieran berez, gerra bukatutzat eman zuten 2003 urtean, baina bai ikusten zuten, gerran erabilitako ekimen horiek, emakume kontra erabilitako ekimen horiek jarraitzen dutela gaur egun baita, grupo armado ezberdina da ere, han inguruan, eta normaltasunez pixkat ikusten dela hori, emakumeen aparezuten bortxaketak eta olako egoerak bai. Ukrainako gerrak hartu du fokua ez, azken aldian, bertan ere errepikatzen ari dira eskema berberak, emakumeen aurkako indarkeria hori. Gerrako testinguruetan zenolako formak hartzen ditu emakumeen aurkako indarkeriak? Kongoko kasu konkretuan ikuste, egon diala, gerra garaian eta bai gaur egun ere, gerra garaian bai izan komunitateak eta pixka kontrolatzeko, ez? Oso gaizki ikusita dago, kulturalki oso gaizki ikusita dago emakume batek beste gizon batekin, bere gizona ez den beste batekin sexu harremanak egitzea. Orduan, hori, grupo armaduek hori egiten zuten justo, emakumeak bortxatu eta horrekin komunia puskatu egiten zen, familiak puskatu egiten zian, orduan ja, errexago da, hori, azkenean, kontrolatzea, bertatik leku batera bestea ibiltzea lasai asko, gehien bat hori komunitatea puskatzea. Hori hasiera baten eta gerra garaian. Eta gaur egun, ezaten ziguten eta oso keskatuta ikusten zuten hori ja dekatu dela kasu normal bat, ezaten ziguten, emakume batek, sagar batzuk hartzeitu sagarrando batetik, eta justo jabiak, lur horretako jabiak topatzen du, eta bortxatu egin du. Hori da, gauza konpontzeko bidea hori da, Orduan, gerra baina askoze areago dijoa. Kibu inguruan izan zarete, Ugandarekin, Ruandarekin eta Burundirekin muga egiten duen hiri hori, bertara bidaiatu duzu esan bezala, hemengo emakume kazetariekin batera, eta hango proiektuak ezagutu dituzue, hango emakumeak, hango emakume kazetariak, eta askotan ez da horrelako testu inguruetan emakume hauek biktima gisa irudikatzen ditugu, besterik ez, baina konturatzekoa da baita ere, proiektu gari dituztela, esandakoari aurre egiteko. Guretzat oso importante dira, urte askoz gabiltza ez, behekin lanean, 2018 urtean gerturatu ginen baita zonalde berdinera, diagnostiko bat egitera, eta hor nahi genuna behintzat izan zen entzutea, emakumeak entzutea, zeintzuzian behaien egunerakotasuna, eta zeintzuzian baita beraien ametsak, eta amets horiekin, hasia jorratzen eta proiektuak lantzen. Eta hori, gehien bat nahi zutena, autonomak izatea, eta beraien dirua lortzia, eta hor, behiratu dira proiektu batzuk, enpresa txiki batzuk egiten, baita, gero hezkuntzak eta beste batzuk, eta irrati bitartean, bidai hontan, bertako kazetarekin egon geha, eta baita irratiak duen papera, leku horietan, leku askotan, ez dago ez interneterik, ez dago ez telebistarik, ez dago besterik, baina irratia bai entzuten da asko, eta hor bai da, bide bat, sakontzeko, sensibilizatzeko baita, mahai gainean jartzeko, zer gertatzen ari den. Eta hor dauke programa bat, mobil bitartez, emakumeak salatu aldituzte beraien jasotako egoerak, eta horrekin jarraipena egiten da, eta pixkat saiatzen dira hori gainean jartzea, hau oso larria dela, emakumeak jasatzen duten egoera oso larria dela, eta mahai gainean jarri eta publikoki baita salatu gertatzen ari dana. Eta bere hautsa entzutaraztea eta beraien errelatoa hasten joatea. Bai, gero egiten dituzte baita laguntza taldiak, komunitate bakoitzean, oso sakabanatuta daude, oso herrialdea handia da, Kongo oso handia da, baina baita biztanleria oso sakabanatuta bizi da, orduan,
hor saiatzen dira baita ez taldeka, emakume batzuk ez, dortzen dira kibura, egiten dituzte formakuntza batzuk, eta gero bakoitza bere herrialdeara joten da, ez? Eta bertan, emakume taldekin lanean dihardute, baita jakitxeko zeintzuk dian gure eskubideak, pertsona bezala, emakume bezala, ez eta pixkatu hori gainean jartzeko. Aipatu dugu, ez da, bi gerra pairatu dituen herrialdea, oraindik ere haren ondorioak pairatzen dituena. 4,5 milioi barne lekualdatu dituen herrialdea, horietako erdia emakumeak. Zenolako lotura dago bortxaketen eta indarkeria sexualaren eta lekualdatzen artean? Hor dago, kultura aldekiko baita ez batzutan bortxatuak izan diren emakumeak gezki ikusita dare beraien familietan eta beraien komunidadetan, ez? Eta baztertuak dira. Orduan horrik egiten du, ez? Bakar-bakarri sentitzen dira, beraien komunitatean, beraien familietan, onartuak, batzutan eurek baita beraiek kulpa izango bentzan, ez? Pentsatzen dute, oso normaltasunez hartzen dan, ez? Beraiek baita ez, olako prozesua dituzte, eta horrek azkenean kanpora iten dituzte, ez? Eta orduan, mugitu inberdia, bezen nun baitera, nun jendiak ez dakin olako egoera bat izan dutela. Eta zenolako ondorioak dakartzate horrelako lekualdatze masiboek multinazionalen interesei begira esaterako? Behientzat, ondo dinot, azkenean, meategiak dauden lekuetan kontrolatu inber dituzte, orduan gero eta jende gutxo bakarrik langileak ez, bertan lanian dihardutenek noskion hartzen dituztela, baina bestela hobeto beraientzat ez, horri inguruan jendea ez egotea, eta hor Kongon, justo sonalde hortan, koltan pilo badago ez, gaur egun gure teknologia, mundu osoan ez, erabiltzen den teknologia asko, koltana behar du, eta meategi gehienak hor daude. Beraz, aukera bat ikusten dute multinazionalek, era batera edo bestera, ez? Bortxaketen ondoriozko lekualdatze hauek, beraien multinazionalak bertan txartatzeko, aipatu duzu, koltana aberatsa dela Kongo, koltan mineral horretan, gure teknologia egiteko ezinbestekoa dena, eta ez dakizen puntutaraino, garen kontziente, ez da, bertan gertatzen denaz, eta gure mugikorrek edo erabiltzen dugun teknologiak duen kostu sozialaz, eta batez ere horren atzean emakumeen sufrimendu banitza. Nik uste ez garela oso gai, ez? Eta guanen baita ez gara antiteknologia, ez? Baina bai, pixkat zaiatzen gara, ez, laguntzen jendeari, ez, ez aldatzeko mugikorra, ez ordenagailuak, ez urtetik urtera, ero, pixkat, epiak ematea, eta gero baita legetasun aldetik ez dago oso erresa gauza, oain dela urte batzuk Europa mailan, lege batzuk inbestituzten, ez, leku hauetatik datozen mineralak pixka kontrolatzeko, baina gauza da azkenean, legia da bakarrik importatzen dituztenen dako. Eta gure gana heltzen den koltana ez da koltana bera heltzen, baizik eta txipetan eta horiek daude bai Taiwanen, Txinan, Indian, ez? Osea, beraiek dira importatzen dituztenak eta gero hor, enkajatzen dituzte eta guia jasotzen duguna beste gauza da. Orduan, guretzat baita zaila da, trazabilidadia hori ez, jarraitzia. Nik uste baita mundu mailako globalizazioko gauza bat izango beharko litzatekela, eta ez da gaur egun, eta orduan berez zaila da. Beraz, enpresa teknologikoek gaur-gaurkoz ez dute bete beharrik, ez? Zentzu horretan. Ez dute bete beharrik, eta egiten dute nahi izan ezkero bai, baina, nahi izan ezkero hori, legia ez den bitxartian, ez dakit egingo duten. Eta zenolakoak dira koltango mina hauek? Zenolako lanak egiten dira, zenolako baldintzetan daude bertan egiten dutenak, eta gainera horietako asko emakumeak, ez, paradosikoki, bortzatutakoak, ziklo bat da. Bai, ziklo bat da, bertan gehien bat, eta hor, baita umiak asko erabiltzen dira, txikisa dialako, eta batzutan zulo batzutan sartu inberdialako, eta behek txikia dira. Eta emakumeak egoten dira asko gehiago garbitzen, ez? Hor garbitzen berdia, bertatik meategietatik ateratako harriak, eta hor garbitzen dira, eta baita leku batzutatik bestetara eramaten. Kilo piloa gainean, eta alde batetik eta bestera. Eta hau ez bakarrik Kongo, beste meategi batzutan baita horri inguruetan suertatzen dolako prostituzio aktibidade bat, oso latza da, eta gero kontutan izan behar da baita, daudela, minetan lanian, ez, meategetan lanian dauden gizonezkoak, eta baita aktore armadu pilo bat daudela, hori kontrolatzen, ez, azkenian, hor sortatzen dira zen, bagatazkateko horien artian baita
Gatazka armatuaren ondotik egoera soziopolitikoa konplexua da, esan duzun bezala aktore armatuak daude bertan, interes ekonomikoak ere badira, gerraren eta testuinguru honetan ere, gerraren ondoko testuinguru honetan ere, egiten diren bortxaketa hauek nola ulertu behar dira, zein aktorek hartzen dute parte hemen? Askotan zaila da jakitea, zeindako emakumeekin askotan ez dakite aktore armado bat bestia dan, militarrako mendian, soziedade zibila baldin bada, ez dake pegatina bat jarrita zeintzuk diran, ez? Eta orduan, hor zaila da, kasu horiek eta pixkate ikertzia zeintzuk dauden horien atzetik, ez? Kasu hauen atzetik zeintze aktore dauden, oso zaila da. Porque nahaztuta daude, ez? Askotan leku berberean, desberdina daude, orduan, zaila da, jakitzea, eta emakumeentzat gero eta gitxia, ez? Ez dira fijatzen ez dute galdetzen zu nondizatu zen. Argi dagoena da guzti honek impunitateak hartzen duela. Bai, izugarri. Gu ezagututako kasuak batzutan salatzen dituztenean, askotan ez dituzten salatu nahi izan, eta salatu ez gero, batzutan, suerti baldin bada, batzutan igual kartzeala joaz, baina segituan bueltatzen dira, eta gaina emakumeentzat oindikan txarragoa da, porque bueltatzen dira zenean da, gaina salatu inauzu, urtetzen nahi zenean kartxelatik zuganan joa, ez? Orduan, hori baita bizi izan dugu, desplazamendua, mugitu beharra, neska gazte bate, bazekilako, beha salatu zuen tipua, berriz bueltatu inbertzala komunidadea, orduan zantzun bani joa, nire bila dator. Orduan, ez da errexak bentsat ez da. Estigma, mehatxuak, esan duzun bezala, komunitate osoaren arbuiatze hori ere, lekualdatzeak ekartzen dituena, eta gainera, umeak ere, hainbat eta hainbat ume, sortzen dira, ez, honen ondoren. Abortatzea zaila da bertan. Oso zaila da, eta hori emakumeentzat oso zaila da. Beste erakunde batekin bertan lan iten duguna, FEPSI ospitale baten, iten zuten saioak ez, psikologa batekin eta gazte talde batekin, emakumeak asko aurdunt zeuden, umeak eukizituzten, bortxaketaren ondorioz, ez. Batzuk hor komentatzen zuten, ez, justo bere gizona kanpoan zeola lanian eta orduan gertatu izan zala. Eta bestiak izaten zen, ez esan zure gizonari ume hori bortxaketa baten ondorio denik, ez, ez zu beria dela eta holan pakia, ez. Baina behientzat oso zaila da, ez, eta horreko ez dezen ditun batzuk, ez, umeakin titian duten, baina ez hemen ez da behidatu, bez. Zaten zuten, eta oso gogorra da nire umea behidatzia, joten aizelako bortxaketa momentu hartara, ez. Orduan, zaila da, niretzat nire umea, badakin nire umea dela, baina nola maitatu, ez. Orduan, hor oso prozesu zaila dira, ez. Amatasuna, baina nahi ez dako amatasun bat, oso komplejo. Datuak kortxe daude, kezkagarriak, lasgarriak. Impunitate hori munduko beste herrialdetara edatzen dela esango zenuke? Bai, ala da. Badaren beste konflikto batzuk eta beste lurralde batzuk, azkenengo urtietan Kolombian adibidez, gisa definatzen jen, ez? Atzetik egondan bai errepresioa, bai gaur egun hiltzen ari dira isa egunero. Ez, nik uste, bai, lurrarekiko eta baliabide naturalekiko, pixkat mantentzen saiatzen den jendia, ikuspuntuan dagoela, ez? Eta holako egoerak beste lurralde batzuetan bizi izan ditugu, eta hori, Kolombian argi, eta beste leku batzuetan baita, Arta Amerikan baita, ez? Normalizatu dugu egoera hauek gertatzea gerra testu inguruan edo gerra osteko testu inguruetan? Ni uste dut kostago itzen jakula puntua jartzia, ez? Horren beste nik uste gaur egun baita, ez? Osea, mundua oso zabala da, oso ondia da, errealitate asko daude, eta, prentxan eta hola beti, gai berdinak jorratzen ditugu askotan, ez? COVID-a zala, COVID-a zala, oin Ukrainiako gerra dela, Ukrainiako gerra, ez? Orduan, jutenkia pasatzen, ez? Piskat, eta ni uste, gaur egun Ukrainiako gerra hor dago, ez? Egunero, eta, amendik 3 hilabetetara, nun gerditzen da, edo 6 hilabetetara, eta luzerako dator. Baina, ez, gabiltza pixkatolan, gauzak pixka puntia zuela pasatzen.
Alboan Fundaziotik zein helburu duzue? Koltana aipatu dugu, bertako egoera gertutik ezagutzen duzue, bertako emakumeekin kontaktuan zaudete, zein lerro dira lanketa egiten duzue? Bueno, bertan, Kongon, saiatzen geha, proiektuak martxan ditugu emakume hauek laguntzeko, ez bai erratiko programa horiek, nik uste, eta bertan ezaten ziguten, ez? Aldatu inberdeula pixkat, baita gizonen burua, ez? Osa, guria baita emakumeena eta gure eskubideak jakin eta mai gainean jartzeko, baina baita gizonezkoen burua eta nola ikusten gaituzten gu, ez? Gu baita pertsonaea eta bortxak eta hori izin daik izan hola, ez? Orduan, hor, hasia baita proiektu batzuekin komunitatean gizonezkoekin, ez? Pixkat, aldatzeko, ez? Mentalidade hori, eta alde hortatik mutilekin hori, ez? Edo gizonezkoekin hori gabez lantzen, eta gero emakumeekin, beraiekin, bai osasun programak, bai psikologikoki, laguntza baita, ez? Neska gazte hauei adibidez, hori beraien proiektu ekonomikoak martxan jartzeko laguntzen baita, hori Kongo aldian, ez? Eta gero hemen baita dugudako gatazkari gabako teknologia, kanpaina bat aspaldi, hasi inala, eta hor pixkat baita hemen, ez? Gazteriari eta gizarteari esan, ez lehen komentatzen geruna, ez izu mobil aldatu urdetu, pentsau pixkat, saiatu baita administrazio publikoekin, hor, teknologia pila bat erabiltzen da baita, nola egin, ez? Erosketa, pixkat, obiaguak, ero bentsat behidatzia, ez? Pixkat baita olako gauzak, eta saiatzen baita gara, inzidentzia pitxin bat egiten, ez? Europa mailan migrazio paktua, ez? Zabiltza lanian, nola sartzen dugun baita emakume jasatzen duten indarkeria, bai beraien lurraldetan, bai gero ona datozenean eta baita hemen, zer egoera sufritzen duten, eta nola lege horrek, gu nahi dugu behintzatez, horre gauzak kontutan izan, ez? Porque ez ditu ikusten nolakorik, ez? Baina ikusten dugu emakumeak egoera ezberdina dutela. Eta orduan hori baita hartu inberda eta landu inberda. Orduan paktu horrek eukiko beha zen, ikuspegi hori baita, ez, emakumerekiko. Gurera begira beraz, sentsibilizazioan jarri duzue fokua. Bai, hori da, nik uste, hori ez, pixkat, zoom hori egin, ez, eta gure egunerakotasun hortatik, ez, pixkat atara, eta gauza batzuetarako, badakigu, ez, mundu globalizatu bat bizi ala, baina, beste gauza batzuetarako baita jakin beharko genuke, edo bintzat landu beharko genuke hori ez. Emakume hauek bizitzen duten egoeraren arira, esan dugu, ez da, impunitatea nagusi dela bertan, nazioartean ere, isiltasuna nagusi da, urteak darama gatazka hau puri-purian, ez da, esan dugu 2003an ofizialki amaitutzat eman zen arren, errealitatea oso bestelakoa dela. Baita ere, aipatzekoa, ez, nazioarteko auzitegi penalak, bortxaketa hauek gizarteriaren aurkako krimentzat jo zituela, beraz, ekidin ezinak dira, zer egin daiteke honen aurrean, nazioarteko legedia badago, baina ez da zer egiten, zein da egoera, ez? Egon badago eta gauza batzuk saiatzen dira egiten, ez? Baina nik uste gaur egun baita herrialde horietan bertan lana izugarri eitxeke daola, eta gu bertan lan egiten dugun erakundekin baita saiatzen dira herrialde barruan baita, ez? Hori mai gainean jartzen eta laguntzen alde batez, ez? Gobernuei baita, esan, ez hau legia da, eta hemen gauza batzuk egin beharko genituzke, ez? Hor barruan saiatzen dira pixka gauzak aldatzen politikoekin, baina gero bestalde komentatzen genuna baita, ez? Nik uste gizonezkoekin, ez? Lan egin behar dugula baita, kultura aldatzeko eta nola erlazionatzen gehan hori aldatzeko. Duela urte asko, zaudete lanean, Alboan Fundaziotik bertan, Kongoko Republika Demokratikoan, zan dugu bigarra pairatu dituen herrialdea dela, egoera orain ez dela oso ona ez da ere. Aldaketarik sumatu duzu azken aldian? Bai, eta txarrera. Beste leku batzutan, edo beste urte batzutan, edo beste momentu batzutan, proiektuen bitartez ikusten dugu, ez, gauzak pikin bat hobetzen dihoaztela. Eta kasu honetan, gero eta nik uste dut larriagoa dela, ez, egoera, eta, gu, azkenian ONG txiki bat geha, aldeguna egiten dugu, eta azkenengo urteotan bai jarri dugula, gure
indarrak behintzat, ez? Eta, oso larria danez leku hontan, ez? Arazoa, saiatzen behintzat, ez? Proiektuak bideratzen, eta, emakume batzuei behintzat, laguntzen, ez? Eta zenolako hartu emana duzu horiekin, zer esaten dizuete, zenolako keskak, zenolako iritziak plazaratzen dizuete emakume horiek? Batzuk apurtuta dare, ez? Batzuerik galdetzen genian, ez? Da zin da zure ametza, eta zentzen duten, ni gaur egun ez dakat ametza daitxiko gaitasunik, ez? Orduan, horiekin bai dela, epe luzerako bidaia, ez? Eta epe luzerako lana beharrekoa beraiekin, beraien buruekin pakian egoteko, ez? Eta, hori psikologikoki ez, lantzen dugu. Baina, beste batzuk lortzen dute, ez? Alde batetik edo bestetik lortzen dute olako indarra, ez? Aurrera jotzeko, ez? Eta batzuk, bai berreskuratzen dute, ez? Beraien bizitza eta aurrera egiten dute, ez? Eta, gauzako hobetzen dijo aztenean baita, beraien esperantza eta beraien egoena hobetzen dijo eta horiekin aurrera egiten dute. Horretako adibide bat, bertan izan zareten emakume talde horrekin, kazetari talde horrekin, ez da? Ez dakit beste erabateko edo besteko erakundeak ere dauden, bertan lan egiten, bertakoak, lokalak? Bai, justo, hauekin noin kasetariekin egon geha, kasetariekin, ez? Beti zaiatzen geha, parekotasun hori, ez? Lotzen. Baina, beste batzuk daure gehiago hezkuntzan lanean, ero beste batzuk daure gehiago osasun proiektuetan lanean, baina kasitarientzat, guretzat importantea da gero, hemen baitxa beraiek behintzat nahi gauna da, ez, bideratzea, eta hori baitxa, ez, hori esaten genuna guretzat importantea dela sensibilizazioa, ez, jakinaraztea hemen baitxa bertan zer gertatzen den, kasetariak uste dugu diala, ez, olako protagonistak baitxa, ez, hori mai gainean, eta euren medioetan eta mai gainean jartzeko. Leire Morketzo, Aluan Fundazioko kidea, mila esker gaurkoan zuen lana eta bertan ikusitakoa konpartitzeagatik. Eskerrik asko zuei, benetan. Eta tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiarekin. Gaurkoan gurekin izango ditugu Esti Linares eta Jon Antza, orain arte. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Bejon deigula. Berriro egin, korrika zurekin. Korrika, korrika, korrika. Euskal Herria korrika digula udozei. Gure ritmoran. Badator korrika. Hitzetatik ekintzetara. Euskaratik eta euskaraz. Korrika badator eta azken urteetan bezala gurekin jarraitzeko aukera izango duzu. 24 orduz etengabean. Ohiko emisioan eta webgune berezian. Aurkitu, ikusi, partekatu, deskargatu zure kilometroa. korrika22.hamaika.eus. Aurten ere, korrika 11.
Amaika. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Trebiñu Araban sartzeko eskaera berrindartu du herritar talde batek. Orain duten administrazio antolaketa zentzugabea dela iritzi diote eta egoerari aurre egiteko Trebiñu Arabada mugimendua berrabiarazi dute. Urte luzez izan den aldarrikapenari bultzada eman nahi izan diote eta dozenaka norbanako eta eragilek egin dute bat. Ohartarazi dute lan egingo dutela egoera juridiko administratiboa amaitu eta arabartzat aitortzen dituzten arte. Beti berdina eskatu izan da, bai mendeetan zehar azken finean, bai anexio eskakitzunen bitartez, bai herri galdeketen bitartez, adibidez 1998an egin zena. Eta beti berdina eskatu izan da, Trebiñu administratiboki Araba izatea, azken finean geografikoki Arabaren erdi-erdian gaude, eta hala ere administratiboki Burgos gara, eta horrek zenbait arazo sortzen dizkigu egunerokotasunean. Egungo egoera anakronikoa, antidemokratikoa eta antinaturala dela salatu dute bizilagunek, eta argi utzi dute agortuta dagoela historian zehar izan diren arazoei aurre egiteko erabili den hitzarmenen bidea. Izan ere, hitzarmen horiek ez dituzte dagoeneko herritarren premiak betetzen. Egunerokotasunean, zenbait hitzarmen erabiltzen direla bizita pizkat zuzentzeko, eta hitzarmen hauek Arabako Diputazioaren eta Burgosko Diputazioen artean egin dira. Eta azkenean, partze moduan jokatzen dute, ez dute benetako arazoa konpontzen, ze beti edozein esusteko egotekotan edo betiz geratzen gara babesik gabe hitzarmen horiekin. Eta hori bereziki argi geratu da pandemiako egoera bezala, ze azken finean geunden bi administrazioaren araudienpean, adibidez mugikortasuna Arabarekin egiten genuen, baina beste guztia, ostalaritza, ordutegiak eta bar, gaztelatalenekin. Eta horrek azkenean guri zalantza asko sortzen zizkigun, ez genekien zehazki zer egin behar genuen, amaierako asmoa argia da, azkenean Trebiñu administratiboki Araba izateko alduguna sustatzea. Eta hori egiteko egimen txikiak gaude prestatzen, eta alde batetik martxan dagoena da herritarrei eskatzea Trebiñu Arabada esaten duten banderak balkoi eta leihoetan jartzea, azkenean pixkat agertarazteko herritarren nahia edo. Eta gero pixkat etorkizunerago begira, bai korrikaren kilometro bat hartu dugula, justo enklabera sartzen deneko lehenengo kilometroa, azkenean aldarrikatzeko Trebiñu Araba dela eta horretaz gain euskara ere Trebiñuren parte dela esateko edo. Alderdi politikoei eta implikatutako administrazioei exigitzea benetan iniziatiba bat izatea konpontzeko eta ez bakarrik hitzetan geratzea beti bezala. Gasteizain hurbil izan da trebiñarrek han pasatzen dute denbora gehiena. Eguneroko bizimodua hirian egiten dute bai ikasketen aldetik bai lanari dagokionez. Hurbiltasun hori ere mugarria izan da euskaraz ikasterako orduan. Izan ere, Trebiñuko ikastetxeak ez du aukera hori ematen eta gure hizkuntza jakitea ezinbestekotzak jotzen dute haien egunerokotasun gasteiztar horri heltzeko. Egia esan da, Gasteiz hurbilen dagoen hiria izanik bizitza normalean bertan egiten dugu, adibidez, hemengo ikasle gehienak edo ikastetxetara oroar Gasteizera joan gara. Azken finean, hemengo ikastetxe publikoan ezin da euskara ikasi adibidez, eta azkenean Gasteizan hurbil izanik oso beharrezkoa da horrelako hizkuntza jakitea. Gainera, duela gutxiko Gaztela eta Leongo hauteskundeetan izandako datuak ere azpimarratu dituzte, eta horien atzean esanahi bat dagoela adierazi dute. Izan ere, abstentzioa izan zen nagusi enklabean, 74,1%koa Trebiñun eta 49,48%koa Argantzonen. Hauteskundeekin gure arazo nagusia da, esan bezala hori, gure bizitza osoa hitzarmenen bitartez egiten da, diputazioen arteko hitzarmenen bitartez. Orduan gerta daiteke orain gobernu berriak erabakitzea hitzarmen hauek bertan bera ustea, ez daudelako ados edo. Eta karo, azkenean hitzarmen hauek funtzionatzen dute bai osasun arloarako, hezkuntza, euskara, berdintasuna. Eta orduan, guztia kolokan egon daiteke, haiek nahi izan ez gero. Eta azkenean horrek guretzat izango dituen ondorioekin. Eta kontuan izan da, hemen hauteskunde horietan abstentzioa 60% ingurukoa izan zela, pixka paradogikoa egiten da. Eta egunero lege solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Esti Linares, eguerdion. Eguerdion. Eta bestetik Jon Antza, ongi etorri. Egunon. Duela gutxi gurean izan dugu Leire Morkero, Alboan Fundazioko koordinatzailea,
bertan izan direlako emakumeak martxan egitasmoarekin, Afrikara begira jarriko gara beraz, Kongoko Republika Demokratiko horretara, bertako errealitatea ezagutzeko, bere hitzak gerora berreskuratuko ditugu, baina jakina da, ezta, bertako errealitatea zein den, bi gerra pairatu dituen herrialdea, gaurtik ere oraindik orain ondorioak jasaten dituztenak, eta batez ere emakumeak direla, ez? Gerra arma gisa erabiltzen direnak behin eta berriro. Gaur egun egia da fokua dekogula zentratuta Ukrainian, eta klaro, mendebaldeko herrialde bat da, orduan badirudi mendebaldeko herrialde bat da denez, beste guztiak beste baina batean ipintzen ditugula, baina Kongo edo beste Afrikako beste herrialdea askotan duda dauz eta jarraitzen dute orain dela urte asko, non gainera, hor botere influentzia dekote, bai mendebaldeko gizartetatik eta beste alde batera begiratzen dugu eta ez dugu hor fokua ipintzen. Eta hortatik garrantzitsua da horrelako egitasmoak egitea eta bezalako gudak ikustera ematea, zen eta azken finean badirudi dela lehenengo mailako edo bigarren mailako gizarteak garela. Hori alde batetik, bestaldetik, zentratuta emakumetan, eta askotan egudari buruz hitz egiten ari dagoen, eta nik birritan, irutan eta lautan hitz egiten dudan bitartean Ukrainari buruz beti gustatzen zait, emakumeen egoera zalatzea, ez soilik nola ipintzen dugun irudia eta komunikabideek nola ematen ari diren, errealitatea, zen eta gizontasunezko errealitatea ematen digute, non bakarrik hitz egiten dutenak dira gizonak, bakarrik armadan daudezenak, eta nik ez dut esaten horrekin emakumeak armadan egon eta armadaren impultsoa, baina bai egia da irudia oso gizonez beteta dauz, eta badirudi emakumeak non gaude. Eta emakumeak non gaude alde batetik baita ere gaudela hor, badaudela erresistentziak eta gainera badauz gorputzen kontrako indarkeri zuzenak eta gure historian zehar ikusi egin dugu nola emakumeen gorputzak arma bezala erabiltzen dutela eta gure gorputzaren inbasioa dela. Eta hortatik Kongoko errealitatea begiratzea eta aztertzea eta ikusteraztea gertatzen den ezinbestekoa da jakiteko eta ipintzeko fokuan eta, klaro, non geratzen dira organismo publikoak, organismo internazionalak eta hortatik baita ere non geratzen den errebindikazioa emakumeen egoerari buruz. Eta hortatik baita ere ikusten baldin badegu Ukrainian ere ematen ari dago berdina, baina kostata hitz egiten dugu horri buruz. Ezinbestekoa da gudari buruz hitz egiten dugunean, beti ere plasmatzea horrelako errealitatea eta genero ikuspegia zertatzea. Bentzungo dugu Leire Morketzok esandakoak eta azaldutakoak gaurkoan. Bertako emakumekin berbetan hori izaten ziguten, hasieran berez, gerra bukatutzat eman zuten 2003 urtean, baina bai ikusten zuten gerran erabilitako ekimen horiek, emakumeen kontra erabilitako ekimen horiek jarraitzen dutela gaur egun baita, grupo armado ezberdina da ere, han inguruan eta normaltasunez pixkat ikusten dela hori, emakumeen paketzen duten bortxaketak eta olako egoerak. Esandakoa, emakumeen gorputzak gudu zelai bihurtuta eta honen atzean interes ekonomikoak, honen atzean koltan mineral hori hain preziatua duguna gure teknologiarentzako, beraz horre hausnarketa egiteko beharra, mendebaldetik. Bai, eta gudu zelai horretan badakigu zein dan erasotzailea, kasu horretan bai ez dagoela zalantzarik, Batzuetan bizi ditugu gerrak, eta ematen du gerra badagoenean, hemen aipatu duzuen bezala, parentesi moduko bat gertatzen dela, dena gelditu egiten da, eta dena da frentean gertatzen dena, eta frenteko linea horietan badauden albisteak eta bar. Baina gertatzen dena errealitatean da, gerra denboran, gerren fase militarretan, fase ez militarretan gertatzen diran zapalkuntzak eta bestelako arazoak biderkatu egiten direla, ez direla gelditzen. Gertatzen dena da, are ikusezinegoak bihurtzen direla, Eta horren, egiturazko arazo hauek jendea edo kolektiboak direnak zaurgarriagoak, aurren kasua oso nabarmena da, baina baita ere, noski, hemen uste estik oso ondo esplikatu duela emakumearen zapalkuntza egoera hori, eta emakumeen gorputzekin egiten dena, eta bar, Afrika da leku bat hori gertatzen dena, eta hemen aipatu duzu ere, lehenengo eta bigarren mailako munduko erregioen afera hori, eta ez dugu ahaztu behar, Afrika
Afrikan, kasu honetan, Europar potentziek 19. mendean eta 20. mendean egindako politika kolonialen ondorioak ere hor daudela, ez da, zuk ere galderan aipatzen zenidanaren hildotik, eta Kongoren kasuan, mentzat Kongo handiaren kasuan ezin dugu ahaztu hori Belgikako erregearen posesio partikular bat izan zala, eta azkenean zapalkuntza horiek guztiak, eta nik uste hori dela idea nagusia, gerra egoeratan ez dira desagertzen. Gerra egoeratan gertatzen dena da, frenteaz gain, frentean ez dagoen hori guztia, are gehiago larria hotzen dela, ez da? Ukrainako gerra baita ere, egunotan albiste, ez du momentuz irtenbiderik, negoziazioekin jarraitzeko asmoa edo borondatea bintzat aurkeztu dute, baina honekin lotuta ere Oscar sariak izan ziren atzokoan, eta bertan ere Zelenskiren agerraldia nahi zuen Sean Penn, aktore eta zuzendariak, galari boikota egitea dei egin zuen, badin eta Zelenskik ez batzuen bertan hitzartzen, azkenean ez zen bertan agertu. Nola irakurtzen duzu gertatutako guztia hau, ez? Gerraren komunikazioan eta tentakuluak nola arte heltzen dira? Bai, toki guztietara. Gure kasuan, hementzat egunero, komunikazio inpaktuak ezakitzen jasotzen ditugun egunero gerraren inguruan, eta gainera, kasu honetan, eta gu Europar mendebaldean gaude, jasotzen ditugun iaia kontakizun bakarraren inguruko inpaktuak, ez? Oscar Galavera, pixkat dekadentzian dagoen evento kultural bat da, ez da? Baina Estatu Batuetan gertatzen da, hor lobby oso garrantzitsuak daude, eta garbi dago Estatu Batuak gerra honetan eukitzen ari diren parte hain aktiboaren barnean, batalla komunikatibo kultural horretan sartzen dela. Nik Sean Penny, ez Sean Penny kontra, personalaki, baina galetuko nioke, zenet, ez dakit ondo edo gaizki dagoen Zelenski horreganik ez dakit hori baloratzen, baina munduan 74 gatazka dauden honetan, agian hasi beharko bagina erasotuak diren herrialde guztien bozeramailea jartzen eta agian ez da idea txarra, uste gala luze xamarra aterako litzatekeela Oskarren inguruko. Ez da, beraz, bai, komunikazio gerra, komunikazioak sekulako garrantzia dauka gerra honetan, eta sare sozialen bidezko gerran ikusten ari gara, eta neurtzen ari gara, eta ni seguru nago potentziak ari direla ondorioak ateratzen, sare sozialek zer eragina eukitzen ari dira momentu honetan gerran benetan, ondorio errealak, ez da bakarrik Twitterren ikusten dugun zera bat, baizik ondorio errealak izaten ari dira, ez? Agenda markatzeko ahalmena dutela baita ere sare sozialek, eta azkenean sortzen den informazio guztia. Guzti izadoz, eta azken finean ikusten ari garen gerra honetan, alde batetik komunikabideek nola transmititzen ari diren, ez da? Hori, gatazka, non ipintzen dugun fokua, bai, egia da oso hurbildeko gula, baina oso hurbil segun zen begiratzen dugu, ez da? Eta, hurbil, zer dan hurbila egotea, eta igual Kanarietan irletan bagaude, Afrika dago hor albon, orduan, baita ere oso hurbileko gauza bat da, ez da? Eta ez gara joango hortara, gauda, hitz egingo dugu, edibita ere, adibidez, errefusiatuen kontzeptuaren begira baita ere, ez da? Zer gertatzen den orain bidasoan, zer motatako arazoak ditugun, nola kuestionatzen ari garen, ez da? Errefusiatu eta migranten egoera, eta baina, Ukrainari begiratzen dugu eta nola ipintzen dugu guztiz desberdina da. Hori alde batetik, ez da? Nola ipintzen ditugu errelatoak eta narratibak. Eta beste aldetik, hor, garrantzitsua dena da, jonek aipatu egin duena da, nola erabiltzen ari ditugun sare sozialak eta nola komunikatzen garen. Lehen, adibidez, zein gudaren arira, badauz kurdak, baina leku askotan eta modu desberdinetan, baina dira korrontean nora begiratzen dugun, eta badekigu internetan gertatzen da, ez dena super, ez da bez, libre eta askea. Beti dauz interes batzuk eta zertarako interesak eta nola gestionatzen diren interes horiek. Eta hori ikusten ari gara, ez da, non ipintzen ari den baita ere sozialak eta une horotan zerekin erreletronintzatzen ari gara. Eta orain ja da korronte handia da, eta aipatu du gizon Twitter, baina TikTok, hor, eta ja beti ere, janik baita ere, pentsatzen pedagogikoki adibidez niren erabetan eta oso txikitxo diren umeetan, ez da? Sartzen ari dire, ez da, mundu batean, ikusten ari dagoen, momentuan, errealitatean, zer gertatzen da garen. Orduan, nola komunikatzen dugun eta nola jasotzen ari garen komunikazioa oso interesgarria da eta hortatik zemotatako interesak mugitzen diren. Eta argi dau,
korronte hauek interes bateko dutela. Eta Oskar sarietan baina Oskar sarie badakigu dela erreproduzio kapitalista non ematen diren hainbet interes eta oso bideratuta daude, zenak egia da beti egiten duten, eta orain bizitzen ari gara, oso espazio kontradiktorio batean, non kontrasan guztiak dauz leku guztietan, badago youtuber batek hitz egiten digutela feminismoari buruz, baina aldi berean promozionatzen duena, da guztiz kontrakoa, eta Oskarrak dira baita ere berdina, orduan. Beti ere bai horrelako gatazka bat ipintzea mai gainean, bai ondo, bai ikustera eramatea, baina, ostras, hausnarketa uste doz asko ere sakaunagoa izan beharko litzatekeela. Ukrainatik Frantziako estatura egingo dugu salto, ezan ere atzokoan igandean hasi zen apirilaren 10ean ospatuko diren Frantziako hauteskunde presidentzial horien kanpaina. Emmanuel Macron egungo estatuburuak favorito izaten jarraitzen du inkesten arabera, Le Pen eta Macronen arteko lehia bat irudikatzen dute, baduela 4 urteko beretsua, eta testuinguru beroan datoz hauteskunde hauek, alde batetik ultraeskuina dago, Martin Aranburu errupilarioiaren hilketa, baita ere Korsikan gertatutakoa, Iban Kolonaren eriotza, baita ere Le Pen kanporatu dutela berriki, elkarrizketa bate egiten zuten bitartean, Guadalupeko independentistek. Nola josten duzue gertatzen ari den guztia hauteskunde hauetara begira? Bai, bueno, fair playa, daukagu. Bai, a ber, duela 5 urteko egoera berea aipatzen zena, nik uste badaudela kezkatzeko moduko indikadore batzuk, ez? Duela 5 urte aurrikusten genuen, ultraeskuinaren gorakada eta horrela gertatzen ari da. Hor gertatzen ari dena da, zemugen fenomena sartu dela tartean, eta horren nolabait eskuina atomizatu egin duela goitik bera, ez? Eta noski, Macroni eman dio, garaipen oso erraz eta oso eroso baterako bidea hori batetik, eta bestetik ezkerrari ere eman dio zerkitu bat. Aukeratxo bat ireki da hor, kasu honetan Mélenchonentzat, ez da nik bat ere maite dudan politikaria, bere ideologia unionista ultra hori dela eta, baina egia da, Mélenchoni beti gora etortzen da, kanpaina guztietan, eta oraingoan aukera gutxiago izatearen pertzepzioak segurazki mesede egin diezaioke azken orduko emaitza hori hobetzeko, ezta? Gero, Frantziak dituen arazo estrukturalak, da bere burua nola ulertzen duen, Frantziak berdintasuna eta homogenitatea nola hasten dituen etengabe, kontzeptu bezala, ideologia unionista hori sartuta dago partido politiko guztietan, eta segurazki zentristak dira horretan txukunenak direnak, ez, paradogikoki, inkluso eskubiarrak esango genuke, ez, eta ulertzen dute bere burua ideologikoki Frantziar irautzako idea republikano horien interpretazio oso reakzionario bat egiten dute, eta hori da azkenean sakonean dagoena bai Guadalupe dagokionean, bai Euskal Herriari, bai Bretainiari, bai Korsikari, eta orain gertatzen zaiona Frantziari guztiz estrukturala da, senatori, eta gainera nik konponbide, oso, ez dakit tokatu zaizuen Frantziar jakobinoekin debatitzea niri bai, eta oso zaila da, benetan Frantziar ideologia, estatuaren ideologia delako, eta oso sartua dagoelako bere kultura politikoan, beraz, esperantza gutxi, zoritxarrez euskaldunontzat, bai. Jonek egin duen radiografia, kaina da horrezagetik esan dut, tira duzu hasi, eta gero jani atzeran. Baina egia dela, Jonek aipatu egin duen, eta nola deskribatu egin duen Frantzia eta ideologiarekin, eta nola lotzen den estatuaren ereduarekin, oso pertsonala da, eta gainera oso zentratuta da, eta gainera oso zentralista da, eta hortatik badauz partikularitate batuk non hor atzean dago dezela, eta historikoki hor dagouz, ez da? Baina, klaro, orain nire interesatzen zaidana da, demagogikoki, eta politikoki nola azaldu egin dizkuguten, estrategia desberdinak eta diskurtsoak adibidez pandemiari begira. Eta hori nola hartzen ari dagoen, ez da, jendarte maila. Batez ere, egia da oso desberdina garela, eta hortatik ezin dugu horrela como komparatiba. Hau da, niko horatzen da pandemia garaian, azten ginenean gure burua konparatzen txinatarrekin, eta como, a ber, txina da, eta orduan oso desberdina gara, eta politikoki, baitare kulturalki, baina egia dela, eskumaren, ez da, eskumaren gorakada eta nola posizionatu egin dan
horrelako, egoera baten hori bai interesatzen zaidana, eta hortatik uste dut zirrikutu asko eraiki egin dira, eta ezkerraldeko diskurtsoak eta errelatuak non geratu egin dira eta nola suertatu egin den, eta hor demagogia horretan egia da gorakada egon badea, eta ikusi egingo dugu, hemen segurenik hauteskundeak egongo direnean, aber nola sortzen diren eta nola sortarazten diren, ezta? Baina bai pandemiak ekarri egin duen, eta krisialdi edozenik, eta orain eske ja pandemia badirudi como que ya errelasatu dela, ezta? Baina badaukagu beste panorama oso garrantzitsu bat dela orain bai kontsumoari begira eta baita ere alderdi eta gatazka honetan nola posizionatzen ari garen eta zenbatatako diskurtso mailan, adibidez niri zerbait pizka bat horrela como vertigo ematen didana da nola legitimatu egin den armadaren interbentzioa eta zen beharrezkoa den eta hortatik eta ostras, horrelako diskurtsoak beti ere kilikak ematen dizkidate da, nondiko goaz eta zeri begira eta zeintzuk diren interesak. Aipatu dugu inkestek esaten dutela Le Pen eta Macronen arteko lehia izango dela, buruz burukoa. Esango zenukete azken urteotan Macronen diskurtso hori gogortu egin dela, eskuinerantzago egin duela, Le Penekin bateragarriagoa dela? Uste testik ondo epatu den bezala ere ezan, uste Europar markoa, Europar espazioa eskubiratu egin dela, diskurso sekuritario bat gailendu dela, guztiz, eta gerra honetan ikusi dugu hori oso ondo. Alegia, Europak ja ez du hitz egiten ekialdeari edo beste blokei buruz hitz egiten duenean giza eskubideez, askatasunaz, berdintasunaz. Orain da, gerra eta gerra. Armak bidali, gerra egin, nire borrel entzuten dedan bakoitzean, okindegira joaten ez, ogiak erosten ez, zeren prezio egoko da bihar goizean, ezta? Eta hori oso kezkagarria, hori bai da eskuinaren markoa. Eta hori duela, alegia, gerra hotzaren garaian etzan horrela. Etzan horrela, ez dut esan ez zeuenek eskuinik, baina ikuspegia beste bazan, seguraski munduko gerra bera ere denboran urruntzen doa eta belaunaldi berriak gaude eta bar, eta bar. Hora, Macronek bai egin du hori, baina uste Macron oso ondo kokatu dela horretaz aparte gerra honen aurrean eta krisien aurrean. Oso politiko oportunista da, iruditzen zait proiektu bat ez duela garatu, baizik joan dela etengabe aldatzen, txaleko horiak protesta egiten bazuten, hor, gai askotan joan da bere burua kokatzen eta berkokatzen. Orduan, duela 5 urte gogoratzen ez, esan genuela balorazio egitean, Macron izan zela deskartearen presidentea. Alegia, beste hautagai guztia deskartatuta gelditzen zen. Eta iruditzen zait, horri sekulako etekina atera diola eta aterako diola berriro ere. Beraz, Frantzian ardatz politikoak aldatzen ez diren bitartean, hor eraldaketa bat ez dagoen bitartean, Macronek irabazten jarraituko du, hori da nik tamalez pentsatzen edana bai. Bai, oso interesgarria da, zuka pentsen duzuna da, deskartearena. Ez dagoenean beste alternatibarik, alternatiba ez dagoena, baina horrego joango gara, eta ikusi egin ditugu hanbiat herrialdetan, eta baita ere hemen, ez da, dekogula horrela, beste alternatibak ez zaizkit asko gustatzen, baina, hor gerrena, eta bai oso ondo aprobatzatu egin doela, ez da, eta ikusten badozu, ez da, ikusten baldin badegu, izan dituen, eta Frantziak izan dituzuen erronkak asko izan dira, ez da, eta nola posizionatu, eta berak nola egin duen politikoki eta estrategia ipinita, ostras, izan da, bai, interesgarria izan da nola joan den, ez da, sortatzen eta salto egiten hainbat erronkei, Eta baina egia da proiektu barik, ez da, zen eta zen, hau gertatzen zen, eta hemen pintzen dut, eta baina hemen berdintzu gertatzen zen ari da, eta ikusiko dugu nola aprobetzatuko dituztela beste politika batzuk hori egiteko, ez da, ez dago beste alternatibarik horregongo da, eta egia da beti bezala horrelako krisialdiak, horrelako egoerak daude zenean, eta beste aldetik lotzen, ez da, guda eta argeraren errelatuarekin hasi egin ginen pandemian baita ere. Nola estaldu egin ziguten pandemia eta nola hartu egin genuen pandemia, horatzen baldin badegu, guztiz armatua zeuen, gure ematen zizkiguten irudiak hor zeuden armadak ez esaten zen. Ez dakit, hori behar berbarrezkoa, horren bertan egotea, Guardia Zibila, armada eta ez dakit beste norbait. Oso komunikabidearen aldetik, diskurtsoaren aldetik, uste dut ezitu egin digutela horrekin diskurtso horregaz, eta egia da hori eskuineko diskurtso eta errelatoa da, eta kutsua geratu da eta geratuko da.
Gertutik jarraituko dugu zer gertatzen denen Frantziako hauteskunde horietan, eta gogorera itzuliko gara, izan ere ostiralean hizkuntzen eskubideen behatokiak txostena argitaratu zuen, eta datuak kezkagarriak dira. 1.200 kesa inguru jaso zituzten 2021 urtean zehar, horietatik gehienak administrazio publikoan jasotakoak, eta bertatik Eusko Jaurlaritzak kesa gehien bildu dituen administrazioa da, eta gero Nafarrako gobernua. Zerkari du utz egiten, ez, Euskal Administrazioetan, datu hauek izateko? Horrelako galdera botatzeko, azterketa eta oso sakona egin beharko genuke, ez da, zen eta administrazio publikoa eta bere egitura bera, ronkak ditu, ez da, esan gure dut, baita ere, ez da, nola dagoen, ez da, prozedurak luzeak dire, baita ere badauz bertan, ez da, eta barne kontuak non pertsonak falta dire, baita ere, eta, ipintzen badik gara pixka bat soziologikoki ikusita, eta nola den administrazioa, eta nola dagoena eraikituta, instituzioak badekugu eraikuntza bezala, eta arraigo kulturalak dituztela, eta hortatik, baita ere horre atentzioa prestatzea, orduan nik uste dut faktore oso desberdinak daudezela bertan aztertzeko, eta faktoreak oso sakonak izango beharko liratekela. Egia da, eta punto positibo bat ematea garren, ez da? Horrelako txostenak gertatzen direnean, garrantzitsua da, eta uste dut hor dagoela erronka, administrazioaren aldetik ondo, eta egin dutelako horrelako txostena, baina paratu egin behar dela, eta zentrau, eta aber nola, ez da, nondik ez zatozten zalaketak zer gertatzen den, eta hor dago azterketa, eta uste dut azterketa oso sakona, beti ere, denoi ez gaigu gustatzen kritika jasotzea, ez da, baina kritika baita ere onak diratzen, eta horrekin hobetzen dozu, eta ez da berbideratzen dituzu estrategiak, baina uste dut faktore oso desberdintzuak egon aldire administrazio publiko baten, hain eraikuntza garrantzitsu baten, eta non hain handia den, non faktore oso desberdinak sartzen diren jokuan. Bai, nik uste hor bi dimensio badaudela, ez da bata da teknikoa, ez da, eta osnartu ere egin beharko da funtzionarioek, edo bentsat gradu bateko funtzionarioek momentu honetan daukaten botere politikoaren inguruan. Eta hori meloi bat, ez dugula irekitzen, baina egunen batean ireki egin beharko da, ez da. Estika epatu du zera tradizio kulturalak badaudela, eta administrazioak ere bereak ditu, bere funtzionatzeko moduak, baina iruditzen zait, praktika onak badaudela administrazioaren aldetik, administrazioko langileen aldetik, baina praktika txarrak ere bai. Eta batzuetan ere, buelta ematen zaio, nolabait politikariak izan behar duen paperari, eta administrazioko zuzendaritzak edo administrazioko funtzionario batzuek eduki behar dutenaren inguruan. Batzuetan, galdetzen dio gure buruari nork dauka benetan boterea. Ez, baina esanet hor badago, tradizio administratibo bat oso atzetik datorrena, Estatu Espainiarrean badakigu nondik datorren, eta nik uste horri oraindik ez dugula erabat buelta eman, eta uste horrek zerikusia badaukala euskararen egoerarekin administrazioan. Hori bat, eta bigarrena da borondate politikoa. Eta garbi dago, borondate politikoaren horre batean falta izan zaigu, herri honetan pakto transversalak asko aipatu izan dira, oso ondo, beharrezkoak izango dira eta nadezun guztia, baina kosta eginda politika jakin batzuek, euskeratzearen politika jakin batzuek esartzea. Eta bukatzeko administrazioan, euskeraz baldin bada bakarrik arreta hizkuntza herritarrari bezik laneko hizkuntza ere, alegia beraien artean, nekez iritsiko gera errealitate hau gainditzera, hori da nire ikuspegia bentsat, bai. Datuek erakusten dute, hainbat eta hainbat euskaldunek haien eguneroko bizitzan pairatzen dituzten hizkuntza urraketak, ez? Eta monetaren bestaldean egongo litzateke korrikaren 22. edizioa heltzear delako, 3 egun besterik ez dira falta, 31an hasiko baita Amurriotik, eta aurretik ere egin dira, ez? Korrika txikiak egiten ari dira, Iruñeko korrika kasu, eta bertan ere nolabaiteko tirabirak egon dira udalarekin, izan ere korrika txikia espaloietatik egin behar izan dute alkateak ez duelako ahalbidetu errepidetatik egin alizatea. Anekdotikoa, baina dena den ere erakusgarria, ez? Nola ikusten duzu dela? Bai, eta nik emozioarekin hartzen dut zen, eta gogoratzen, pandemia garaian, gogoratzen dut justo ja konfinamendu garaian egon ginenean,
hau hitz egin zan, ez da? Non geratzen da korrika, eta alegin du egin ziren, ez da, korrikaren, ez da, espazioa mantentzea olain ez dana, baina bai mantentzea espiritua. Eta niko geratzen dut, pasadan urten, zegoen horrela, como emozio oso tristea, ez da? Zen, eta bideratu nahi zuten, eta hortatik pentsaten zutena, korrikaren, ez da, emozioa, korrikaren isla nola mantendu, nola sortau, eta hortatik berriro ikustea, eta gauzak jarraitzen direla, eta hortatik jarraitzen dugula, eta daudezela garrantzitsua da, eta gainera uste dut kulturaki asko egiten dutela horrelako ekintzak. Eta hori markatzen digute baita ere gure identitatea, eta korrikak bizi izan dugunak, ez da, txiki-txikitatik markatzen dute, eta beti ere ja bakarrik musika entzutea, eta korrikaren musika entzutea, como, ostras, hor dau korrika. Hori alde batetik, beste aldetik lehen eta lortuta, ez da, euskararen aldetik, eta hau erronka oso garrantzitsu bat euskararekin. Eta ja ez bakarrik plano, ez da, administratiboan, baina ba plano kulturalean. Zergatik esan, eta ja danik aitze egin dugu ni buruz askotan, nola nerabeek eta txikirrek dauzkaten, ez da, informazio eta geuden hitz egiten, ez da, komunikazioari buruz, jasotzen duten komunikazioa eta jasotzen duten informazioa gehiena erderaz da. Eta espazio oso euskaldunak zirenak, zuk entzuten dozu gero kalean erdara. Eta joaten da joera erdararantz. Orduan, hor dekogu erronka garrantzitu bat, atentzioa prestatu egin behar dugu, eta horrelako ekintzak beti ere izan behar ditugu. Eta atzo negoela youtuber batekin euskaraz egiten zaizuena, esan nion, mesedez, egin YouTube, bideo gehiago euskaraz gutxienez, ez dakit, jasotzeko, ez da horrelako informazioa. Hemen utzi behar dugu gaurko solasaldia, eskerrik asko Estilinarez eta Jonan Sabeste behin gurekin izateagatik, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suarez lankidaren eskutik ondo izan. Bejon deigula. Berriro egin korrika zurekin. Korrika, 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 korrika. Euskal Herriako